Udalaren ezoizko bilkura gaur, 2022ko azaroaren 9 zen. Eta oso bere presentzialki eta entzuten da modu bitzartzen zerbait. Gaurko dokegu 3 puntu aztertzeko. Lehenoko da 2023ko urterako ordenantza fiskala. Gero, bigarren puntu de kreditu aldaketak, aditzera ematekoak eta 23garrena onartzekoa. Eta gero, 3. puntu da toki erakundeak Bizkaiko Foru Aldundiari egindako kudeaketa gomendizioa. Lako puntu, 2023ko urterako ordenantza fiskala. Berez ordenantza fiskalak ez dira berez mantentzen dire eta ez dira goten. Azkenengo 3 antolakuntza batzorretan eukidugu gai hau eta komentatzeko daz. Ogari bat sartzen da, ondasun higiezin gaineko zergan, IBI ezagutzen dugun modun bebai, eta hor dago geneko 50ko ogari proposatzen dugu familia autorizia izanai. Bekide, etxe bizitzaren gutxienezko balio egosgarri 300.000 eurotik beratu denik, eta noski, familia horren ohiko bizitza, etxe bizitza da ginen eta bertan erroldatute. Eta beste puntu bat aipatzeko, hirugarren balio gehitzearen gaineko zergan, tipo orokorra 15%tik 20%ra igotzia. Eta gero, barro eta futbol zera izan, marginarrentzat ez die tasak aldatzen, bardineri, zehazten da partidoko dizela, eta errotatu gabeko entzat beste tasa batzuk aplikatuko dizela. Horretxe 10 puntuek, aipatzeko, beti bezamez, ordenantza fiskala parte mantentzen dizela orokorria. Orduan hau da, oskatu behar den puntuek. Hemen aipamen ditut akta batzuko gexen bat, prinsipioz baietza urtako dugu, baina prozesu bi bata, eta batzordien ez komentatu gendun, eta zan familia ugarixei eundeko 50ko ugari hori, nina mendik berbetan. Tranquil. Famili zein, eundeko ugari hori ibin planteatzen den hori, ikusten dugu gari bat, bego gaur egunien jaiotze tasak eta zelan dago esan, eta horretarako lagundu bidea, eta horretarako aldanik eta laguntza gehien emoti ondo dauela. Baina ez genuen ikusten edo gure zalantza dago oso batekin eta da, tabla arrazaiki lanaz ez. Nik uste dut, ogarixekin eta ogari askokin dos gago eta lagundu bidea, baina ikusi biko zan igual, ze modu topo leken tabla arraza danekin ez eitxeko ez. Hemen markinen daz soldatak oso onak, oso eskazak, bapesekoek, dinot orduan ikusi biko litzatikela, progresibidade famoso hori askotan berbaitzen denak, igual behitu biko litzako. Bai honetan eta bai igual beste gauza batzuetan dira, ez? Eta, hoxe komentetako. Horren inguruen dugu beroa, eukidugu zeikitu antolakuntza batzarre komentetan egin gazenak, eta hori argi da, zuizaten oso montabla berzaintzen da, berez be, 3 edo 4 medokena beti gaztu honi xau edoke, eta hori aporraba kontroletako komentaban duen ez da, zeikako zu, erretitorpenak zeratu gotzezuz, lan badagoela, hemen bitxia jasotzen da kalkuluk indiez, eta gutxi gara bere 3.500 inguru dozan bitxia udalak jasotzen ebana, ogari gauzen aplikaute, eta momentuetan apliketako eri hoxia da. Hoxia komentan dugu. Beraz, onartzen da. Bai, onartzen dugu. Logiko goxe komentan nahi den duen. Hau eta beste ugarixen inguruen igual, ugarixen ados ba, ugarixen aplikau bidela laguntza bidaben pertsonei. Asunto da egiten dugunien, bajatzen dugu danentzako. Askotan, danak ez dauke arazo edo ordaindu leki ez. Asko daukienak, dintxu ordainduriko dago. Dinonik edo kukuran bertzen dugu. Eta orden hori, ikusin biko zala, posible bada ikie, ez bada ikie posible, edo praktikan gero gauza horre dut, Hortan be ados
asuntu da egiteko eran, ez. Bueno, bigarren puntu dugu ez. 2022ko urteko kreditu aldaketa. Aurreko autolakuntza batzordean, banan ikusi duten puntu banak, aditzera ematekuek diez 10, 16, 17, 18, 19, 21 eta 22. Idazkari eta kontrolatzaileen txostenak edo dekozu ez. Eta onartzeko da 23. kreditu aldaketa. Honek azue, segitzi. Bueno, gaukuz, konsulta batzuk. Dekretos, alkate dekretos aprobatu da izango, hau eta hirueken dute bestean. Baina bai badaz, konsulta batzuk, inbiarreko, ama bosgarren kreditu aldaketan ari bidez, hor da, 27 milioi euroko partida bat, San Martin Guarmitxi edetuko potzuk. Eta, bai. Aditzera moteko gorra 16, 17, 18, 18 ez da. Ama bosta, hemen da. Ama bosta, hemen da, da iretxe gaia txostena, da, buruz. A ver, komentarren. Horri izango da, seguramente ama bosta, plenotik pasaute egongo bat, ez da? Ez. Uztot ez. Edo gogo daia aitzen egun aurreko pleno baten. Ez. San Martin Guarmitxi buruz ez da esan komentan. Ez gaina San Martin Guarmitxi buruz, gero 23. 21 eta 23. Kreditu aldaketian txostenien, aipamen bat eitzozu, iratxe, San Martin Elizaren konpoketa beste ermiten kasu ez da duela esena erregistratuta. Beraz, ez da oki udagari konpontzea. Ja, egin gauza bat horrengo laberan. Egoretik pase dozkuz eta utxezteko eta joan anazbine, pase dozkuz zintzu dozen aitzen emoteko eta onartzeko. Uxentzi, no? Bai, amabosta seguramente izan bada, baina jagungo da aitzen emon da aurreko pleno baten. San Martin Guarmitxi buruz, ez da esan paso aurreko pleno. Gure ustez behitzat, nire ustez behitzat. Amabosta ez da aitzen emoteko gaur. Bere pinitakoa, Loreak bildu da benin ez da? Ez da. Ez da, trauto. Ez dela bihatzen da goretik? Zeni loreak dataut. Ni goretik bildu daren loreak bildu gana plenoa begire, nik hortik atetxut. Eta horra gertzen dira. Goretik bihardu zauen antolakuntza batzorderako ez da egiza, biharruzko nanoi. Bai. Estelan beti begitzen, oza, baten dauz zerretan dauzenak. Baina, pasara zaztion, antolakuntza. Irakurtzen zuen, goretik bihardutakoa, azkenean ez daude, eta epinten da. Azkenean antolakuntzan informatu dira, plenoan baita, ondorengo kreditu aldaketak aitzen egon behar dira. 10, 16, 17, 18, 20, 21 eta 22. Osea, 15 ez da. Ontsenik egitu neket, azkenengo plenotan, zentzuk egon dien aitzen. Igual pasó a diseñar con él. Azkeneko plenoa, egin du... Ekainan, Uztailakoa gozatu eta esan egin. Eitu, benda. 2022ko urteko 11, 12, 13, 14 eta 15 kreditu aldaketak. Hori ekaineko plenoan aitzen egon zan, eta horregatik goretik ez dugu sartu oikoan aitzen emoteko. Eta orduko pleno horretan, 15ean, zikusinik, 12 eta letra beda bainan dien, zen ikusten.
San Martinerako epiten da, San Martin jarriterako teieto konpondu, eta 7.000 euro. Hori, haitzen emon zan orduen. Osa, que pleno horretan pasante da. Hoi, seguramente San Martinentzako izango da, beste zeo zer behin. Baina ikusi gendun eta hori duten da berak, eta uskuntzeran, teiatu kendu era konturtu zala, biga batzutan okerreko bezala, eta sartu bezala gur batzuk, eta horrek kostu bat ekarte bat. Eta horrek indako baipamenari aurre kontolakuntzan, izango zan, eta horrek nire aipamena, beti be, udalan izenean erregistraute ez dauzen ondasunetan diru gastatzea, ez da bidezkoa, erremita modu beste dozin gauzetan, Uxetxi, zaskematen, amosgarra pasauta. Edo zein moduten, loreako ingo PDF bildin daure. Pleno ontako PDF bildin daure. Bai, ez, baina esan nahi dutzu, nik igual balitike, nik txosten baten egin izana, kreditu aldaketa bati baino aipamen gehiago, ez? Orduen, oin, txostenak, hori egin izan pasan Uztailako plenoan, orduen eguneratu hau edo. Ontsi bialtzen dugu, eta igual bialtzen dugu goza batzuk, ez dizinako inaitzen egoteko, ezaztako berezitute horretan, hori izan eke arrazoia. Eta loreak bialdun eikena, da, estel bat, goretik jaten dena prestatzen, eta horretzako gainera berazgarri edaz ikusten duzu, batetik eta arte egindako danak, naiz eta ez izan gaurko horreko pleno. Izanik horregaitik, Baina, konsultan moduen hori, zaskamaten aipamena bai itxuzu, eta hirugarren kreditu aldaketien txostenien barriro itxuzu, esaten. Publiku ez da, berxarra ezetan, diru igaztekie ez da oso berenti orduan. Hori da, konsulta, nik ez da antzerako ermitxak badaz, antzerako egoeran ermitxak badaz. Bardine pasaurik, atxonduko adibidez. Zearen jaubetzi be, ez da obispa bana, erizana, ez da hona izanik, momentu dutan obispa bana moten dau. Bueno, ja, ontaz pakatu etorre. Ontaz, isa badakizu dena. Ontaz hitz egin gendun, luze gainera. Antolakuntzan aurreko orduen, hau gaixe aipatutera. Aipatutera bebai, San Martingu 6 dauen, da nahi batu du. Eta hori gaitzik ezin da erramenik pleno baten? Ez. Horren erantzune edo balderiana monta dagoela esan ez. Amazortzi eta hogeigarra kreditu aldaketza. Hogeigarren konkretamente, hilerria edifizio eta bestelak berekinak, hilerrian egin beharreko lanen proiektua. Proiektu honen aipamenik be, gu dakigule bintzen, lurralden ez da hain. Aipamenik ez da hain. Orduan, ez da hain, proiektu hau zer. Hilerrian egin beharreko proiektua, itxuri da lotute. Itxurretako erpitxak kontorri den diru laguntza bati lotute. Itxurretako erpitxak ez da ingo lan hori, eta diru hori derigo da hilerriren. Horretan tentueko. Ze hemen da horrez lotute, onartu biharreko kreditu aldaketan, hogeta bat gara kreditu aldaketan, dator hilerria edizio eta bestelako erekinak, 40.000 euro, 40.000 euro, hilerriko lehenengo faseko lan horrek egitxeko. Ez da, hirigintzat, lurraldetik gintzat ez da pasan. Bai, hau lotute doi, probat, antolakuntza bai esan dira, diotesan, Isa beni komentetan hau ginen, goratzen za Isa zelan esan eban, txosten dikreti bizatu menduela, diru laguntzak eskatzen bizkaiko foradun dire, eta txosten dikreti betatik, bat zan, aspalditzik dago aurre kontu bat, itxurretako ermitxiek, horra edo zehileiken, eta, esasko 85.000 euro nahi bagendun, bideratu, itxurretako ermitxak 85.000 euroa zemen, irigintzan erabakitzen da, eta hortan zure konstinte zinen iza, 85.000 euro zer dendura zerbitzen. Irigintzan, ez? Hori parkatu,
Hirigintzan hemen esan goiko departamentuen. Baina hori lurraldetik batzordetik nintzen? Ez da, antolakuntzan, horretxe komentu nuean, ikusitzik kreditu aldaketako puntuz puntu komentetan ginen, danak esaltzen nintzen. Eta hau esan duela, eta esan, txosten diferentik bizaldu dizela, diru laguntzak eskatzen horreko kontzeko, bai? Eta bat zan, eroki txorretako armitzeana. Gara eta 2.000 euros esale zentzen desmontau eta gatze zan akordan kasora, eta konstiente izin ginen antolakuntza batzordien. Horraz, esala heltzen, orduan nola bideratu behinken, eta beste txosten batzuk benken, eta bideratu eskairixein da, San Martiko Armitxako aurrak konpontzeko, direktuanak, eta kanposantue iaurra bebe bideratu aldan, orduen. Horre Xabier Berdeaz erreko arkitektua sartu da azterlan bat, ez da proiekturik. Azterlan bat izen da, ikusteko ia ze aurrekontu izen diken, aurrekontu kalkuletako, bai? Orduen, ikusi dau eta ilikela igual bi fasetan. Kontu da, diru laguntza hori lortzeko aurten hasi tamaitxu bidiz horrak, orduen hasi tamaitxu bidiz ere aurten, orduen zan fase hori aislatu dugu, eta lortu dugu ez da beharretza gaur egun profesional bat kualifikautu dagoen hori horre duteko lortzien, lortu da, eta lego fase hori eitzeko 2022. Eta diru laguntza bideratu da. Horreko patrimonioko pasatu zin, Bizkaiko Foru Aldundiko bai, txosten eitzeko, eta da estrategiko dugu diru laguntza bere. Orduan, horre bisek, eta horregaz. Eta horre baitzik antolakuntzan, hor partida esan eban, 50.000 hortan hiru kontzeptu dauz hartute, orduan ez da lizitazioa eta biharrik, 40.000 euro baino gitxia da bere zorria, eta hortik eta horre da bat, eta horre gaitzik izan antolakuntzan komentatu eban hori. Baina, diruana konforme. Eta gero... Baina preguntia, egin lehikela, zer? Proiektu zer? Proiektu esabiz, 6.000 euro azterketako, 40.000 euro, 41.000 euro, zeo zer egiteko, zeo zer hori zer? Bai, hor, aurrekontu daz momentuz bakarrik egin de, aurrekontuk zer premii daukena. Premii zer dauke, klaustroko pareta, gertan altareko medarik, teiatue, eta gero, goiko partie dauena jausten deskaskari jote. Orduan, aurrekuk etorrezin patrimoniok ikusi ben, gero Alberto Santanez egoela, azterkitu harko dan, eta gero ingo dana da, proiektue. Ingo da proiektue, eta proiektu ditzen, badabe Xabier Pende, eta horren arabera proiektue aurkeztuko da, eta proiektuen arabera jungo da beste guztizia gauzatzen. Da proiektu barik adjudikazio bat ingo da? Ez, a ber, aurrekontu bat dago, bai? Aurrekontu bat dago, orduen. Aurrekontu hortan urten dago, apur bat, azterlana egin da zein izango litzateken proiektue eta zein aurrekontu erugue bai? Orduen. Ikusitxe... Baina hori proiektu hori orduan, ondinen patrimoniok ontzaten monbari dut? Patrimonio ontsi da, ontzaten monbari ez badakigu zer indidan hor, Un patrimonio begitzen dabe, teiatu ez eran, ia dana hori teiatu zure hizkuntza pasantan. Orduan ikusten dabe, ia teiatu hori mantendu deiken, lagabieran biztan erdixe, lagabieran osoik hori lehenak igual reflexionei izango zen, ez? Lehenak oso noz, inoz hori ikusitzen gora. Baina ez teiatu da barroko parti? Barroko, teiatu... Barroko parti, gobele. Zibarrosu? Hori da, zela dagoena, eskaskari jautu dagoena, hori da, izango da, lokazia baterizia da, hoxe. Orduan, hori patrimonio izango da, eta hori proiektu mundu da. Hoi, paretana, pareta dormie, klaustroku, dagoena, eskaskari jaute jausteko arriskuaz, eta guzti hori da, ikusi da, junda profesional ikusi da, zer eileiken, eta ez da pintxetik, porque pintxete gozu parten barre posilik, orduan da, hori dana zanea hau, eta gana bardin dut ipini. Eta humedarik endu, zelekuek, altarako U-formi edo ditzen da bera. Hori da gero konfazio, bai? Zan batera garrixe da, egingo dan aktuazio zuen. Bai? Bale. Honaz lotute, handa
esperantza bat eguen, horniain jositxe eguezan, plaka, lapida, deitzu nahi zu modun, arek kentzeko. Horrotinoi batzuk mordogak edutzenaz, batzuk kentzeko daz. Horrek jarraipe batiko gakue, barrido bilduko gakue jaubiei idatzin bat arek kentzeko, horrek ekiope usteot pasaute dugu zela. Bai, hori pasaute da, lokalizatu daukeuz, 15 diaz, eta horrek izan da telefono badaukeuz. Bai, horrekin kontaktu dukiriko gara, hori buruz horretzeko. Bale, eta hori garen proiektu aldaketan baitxe, hemen da konsulta, ze bere gurin, enakortan, kilo batzoratan, agor batzoratan, zeu zer binean konvertazio. 5.000 euro eskolari bigarren mailako finala. Hor, komentatu zen duen, ez da horreta izango da, errekueri, sarreri ez kobretie, kanpokoei kobretie. Hori mantendu ditzen da? Mantendu ditzen da, antolatzak konsultante mantendu ditzen da. Eta preguntu, edo gure galderi, da zela ditzen da? Bueno, sarrera kontroleten da. Sarrera no kontroleten da? Bueno, sarrera kontroleten da, zein da markinara, zein ez... Zeko nire, karneta mejo zitxe, eta ornamento papela... Bueno, sarrera nango gari eno, zegatuko gara, karneta adibidez hori ez eskatzen etor. Niri ez dago kontezu edo ez. Baina ez dutena, baina ez deune errezuzuk ikusten, da, kirol bat eta ez hain egoera honi, dauden kirol bat bultzatzeko, sarrera bat kobretik, kanpokoe, gaina, bigarren mailako eskolari zekeixena, kanpotarra dira, ze makinarek ez da, eta bizkaitzaren konta huedaz, kanpotik etorreko dinek, sarreri kobrau, kirol bat bultzatzeko perminan dagoenean, hori koherentzi asko gutxi gure ustez ez da. Bueno, antolatzailean hori da berba, esan batzuk komentako nire bada, apurata iren eguela. Antolatzaile zein da, pregunto? Horre, etorri bat dituteko, horre federazioatik liko doina egitea zaukarak. Da, Euskal Herriko Herri Kirol Federazioek ontzat emoten dago. Bueno, beste da, alternatibidea udalak ipintzi adibidez 6.000 euro eta listo. Sin comentarios. Hori da, patata beste izan. Eta hori gure horan onartzen badabe, baso, niko komentabean, niko reflexionea eta trasladun eban, esan eban, eta barri, arretzeko guztie, bagan da horre. Sin comentarios. Gero, hogeta bat garrenien, bueno, hilarreko ezago, etxasagaz direbidi hogeta 2.000 euroko, hogeta 2.000 euro sartzen dira, hau besta lurraldetik pasau. Ez dakizio, zerrein, zera okerrezpan etxasagaz direko bidie, da baserri baterako bidie. Ez, bizte bikur, bat. Direti etxe da zan, ez? Ez dut, bat bizte bikur, baina bat dut, etxe bizte. Hogeta 2.000 euro, zera hau egin dana, zetan erabiltzen da, ez dakit, etxasagaz direbidi okerrezpana lehenbe konpondu zan, oin dala urte batzuk konpondu zan, erabile dekorra zatena. Ez. Erabiltzen etxasagaz direbidi. Okerrezpana lehenbe konpondu zan, egurataten. Imagino, egurataten. Ze egurataten ebili dian dizian. Zatitzuko den barrido, da barrido beste 2.000 euro. Hori balorazio egin zana, eta eskara bat egon zan, eta bueno, hor da partida bat egon dana, hortu dana, bi hondetan gazta da diru pilo bat, eta horten, eta bueno, baki da, plangintza hortan bidi konpondu eta bi hondak ipintziana, hori gehiago konpontzia. Ez da, permina igunan duzia beste basarri bide batzutan egon dira, basarri batera, izte duzutan, basarri batera, 30.000 euro. 30.000 euro ez, 30.000 euro gehitzie lehen sartute, hone? Zelenpean, handiru, da hori eneidako dugu, txostena egongo da. Egongo da, ze erabiliren bide hortan, ez da egit. Ez bueno, lotorra horreko dutan, partidi hori potenti izango da, nik Baloretako, konpontzeko eta proposamenak jasoteko. Nik ez den potentia da, ez?
Ez da. Neiko dut. Zer. Bale, boskatu behar dena gota irugarra proiektuak da. Bai. Eta gota irugarra buruz. Hotel historiko artistikoaren babusa eta kudeaketa. 33.000 euro San Miguel ermitan planura. Patrimonio ontzat egon dau planurra ipintxie ez da izenako mendeko ermitxa baten? Planurra? Bueno, exactamente estrukturie, hortako arkitektuaz, esplikako txuri, baina gota esplikako zuzenan ipinibidean estrukturie. Ni arkitektiona amenidat txeuna. Kuota aldetik, hori atzitxe, horretik ekonomia dura honek idazten da hortxo bat, gutxi hori bera jakin digun ze kontzeptu da, ez da, eskribapena ez da bere kontu da, hori teknikan izan kontu da. Horrak izu kuota aldetik, koti altiago dauelez, hemen basa bizar, hor, pintxatu da eta patina behartu zin umeda, zeso guzin da, edo ditzen da, hau, albuen dana, zulo batean, daken du, ez da izan, ez. Edo bestela soluzio emototzezu barrokaldetik, azken soluzio erabakia barrokaldetik emotia. Humedadien kontrako kladur bat egitzi. Bai, hori da, zero barrotik edo kangotik izartu azina bat. Gure konsultia, patrimonio kontzat egon dago? Ez da, baina Santana ez dute neiku duda daukeuz ontzat emonekin zen. Hori da, ez da, hori da gemengo retabloe fastizeti akitaluz azarguti. Bueno, nik uste guztatzen berbendidan, nik uste teknikarixe diz, apur bat, eurekin bida berroa, eurek zozera itxik diez teknikarixe, goza teknikarixe, horako joan dut eskate egizten ipinibidanik, eta, bueno, pixar dator arkitektue, eta nik uste konsulta bakarra da, pladurra ipini orduko, hori pintxa orduko patrimonioaz konsulta usan. Bai, logiko. Eta patrimonio gontzate moan, zein usan. Oin, pladurreko montaje hori orduko konsulta da? Nik izan pedido, bentsetu bere lan hori eta bera. Argi eta argi. Txostema jasotzen teknikari batetik, zalantzak, ez dakit, ondo da galdetzi, ez da problemek. Galdetuko, baina nik uste dut, eta bere gana galdetuko zago. Bere gana, edo beran kriterixuet, pasako zuzen da. Besterik hogeta irugarren kredituak eta buruz? Bai, nik pare bat kontutxo, ipintzen da. Udaletxerako kamarak alde batetik. Bai, azaldu zente hori, ez dakit, ze gaitxik kamara horrek, ze funtzio dauke, premini da, ez da, nahiko partida isogeta €1.000 di, eta hori, ez dakit, suposatzen dut, balorago izango dela premie, edo, bai, edo sozial arazoren bat egonda, edo... Bai, bueno, dara modu, nire esan, kaso honetan, hemen udaltzen goen partetik dator eskari hau, zeren, eta guzen kamera gongoek ez duke inolako definizioarik. Euki duzuki, zango luke, iebarria orduen azarkitute daz, ez da definizionetan, eta gero izango zikuela horreko marekin izin da, eta horreko marek ez dizela bidezkuek. Horren hiru horrekontu eskatu diz, eta hiru horrekontu horretatik erabaki dugu, bizkor bera zeruten dugu lemantin, eta horreko horre ematin. Hori, udaltzainik eskatu dabe, baina dinot, kamara horrekin, zeo zer soluzio, dinot, zetako erabiltzen da kamara horrek, ingurun zer deliktibo asko daudelako, Ez, kamarak untxere badaz. baina dinot, zertarako horrekin hori da, zeran moduen, kotxean moduen, kotxe ez tabi, bat erosik da, kamarena bardinera ez tabiz. Ez dut uste, erantzune bardinedanik, udalik kotxi bida eta erosik bida, bada, arrazoi bat. Nik galdetzen da, ze funtzio edo zen, ia udalan inguruen olako premini dauen kamarak egoteko, hori bakarrik galdetzen.
ez da espagazea sentitzen erantzun dira, ez dakiz alzan, esan dutzut. Kamarak, badaz, horrek funtzionako eroke ezin aldatuko. Nahi dut erantzune, Dana da, diot esan, hartzen da ben esparru eta hartzen da bena da, bestia moako egula. Dana da, egula. Eurik, indabe konsultak, eurik baloro dabe, eta eurik ez dizun esaten da, bai edo bai horrek kamarak. Ez da bien ez bestik, bai pinitxet iz. Eta teuki balixo bat, gaur egun, teuki balixo bat, teukina, hori hori du dira. Uste dut erantzune ezagun zela. Nina esaten, zertarako erabiltzen din eta zer funtzio dauken horrek kamaro hoxera nahi dutena erantzun hori, ezaren gandik, udaltzainen gandik. Udaltzainik igual. Usatzen dut, premia bat ikusten da bera, edo... Euren lanerako, euren nirabe, eta eurek eskatzen da behar. Sozarteta espezifiko bat udaltzainik, udaltzain eskaturik jakue, euski baiatzen, baina murri da. Dinot, imen ingurun, premia hori egoteko eta ez dakilun. Igual toki juna baten, edo ez dakizerako toki baten, igual premia hori da kamarena, hemen baino. Bai, zerek egin kamarak ipintxea izan esatezu? Nina kamarak ipintxean alde, hori lehenengo eta behin esan duzu. Bai, nahi dutena da, zergaitxik dagoen hori interesa, zetarak, ezkenin, zer funtzioa dago, edo da lehin dago esan horrek kamarok. Ez dakit, delinkuentzi xilitxu da dago, horako... Delinkuentzi xinu behar xilitxu da, ez dakit biratu, ez dut ikusten. Aspalditzik erabak izan kamarak ipintxire, ondola urte asko, eta hori da, sartitute ez da funtzionetan, orduan da aldatzi ez dago ez dakit. Erabaki zirenik bat dute da, ez da erabaki bat bapatin hartzen da. Baretzira da. Beste kontu bat, apo euskeratzi 15.000 eta bez, ez da? Desde horretzen dena. Kelida, ez da. Baina esan ez horretarako, 15.000 eta Ez da. Ez da. Ez da pentzen. Eta irugarrenean ja... Ez, amamos mirada azkenengo komentatu zetuen da... Ja, baina... Edifikazion puntua, baina Ez da. eta numero neborentxe ipinixen hori ez. Hori izan Sanrokeko hori eremuen egiteko aldaketa bat etxebizitza tutelatuak edo gongo bat bide aldakipinea da apo aldatu. Eta pentsau zan hemendik hori tramitazioa egin behar da, modifikazio baten bidez, apoaren modifikazio baten bidez, hori ordaintzeko, komentatzen dutzen Luisi, hori berez fundaziokoa da, Sanroke fundaziokoa, eta ordaintzeko eta modifikazioa euri dagoki esunarai. Horregin behar da modifikazioa apoana, euren kartu edizioak dago. Eta gero euskeratzeko, eta euskeratzeren hori apoa, hori bai ez dagoela kreditu aldaketetan, hori ero dekretos edo zuzenin bioko oso. Legunean ikutzen egon hori barne dagoela, hori behar dagoela estudiokak, eta esagoen estudiokak euren lanan barruen hori ez dagoela. Eta hori aparte euskeratu behar dela, orduen eskatu dabez eurek aurrekontu bi, eta bihatzontu kontu da. Eta merkena da hori-horina, eta pentsatzen dut diagusak izan da, hori esleitzeko. Eta dire 5.000 euro eta peko. Eta tarreko da hori euskeratzen, jasotzen da benetik estudiokatik horreko benatzak, zuzera benak eta maten behar da, edo zuzera idatzi behar da, 32 egun lan egun. Da, egunak hori. Hori da, diagnikena, horretuz. Ez, dinot, txokau jakuleko hori. Suposatzen delako, enpresa bat kontratau dela. Oina mazazpi urte. Oina mazazpi urte. Kontratau zen, baina egiz esan da, enpresa horrekin bierrin, igez lehenin eta ibili zena apago etxen. Eta jaku dalak, hori nik uste argi deukela enpresa batek kontrateterako orduan, edo enpresa batek bere zerbitzuk euskeraz egin hori da, euskeraz egin bera, eta udaleko langilik, uste dut, ondo jantzitxe dagoezela, hemendik eitzen din bierrak,
euskeraz itxiko. Bai, orduan, txofer... Baina, bueno, gai duzute, oin 17 urte ez lehitutako... Bai. Bueno, 23 kreditu aldaketa onartzen da? Onartzen da, hau batez. Bale, 2. puntu. Toki erakundea Bizkaiko Foru Aldundiari egindako kudeaketa gomendioa. Bueno, eldeletik da orain kudeatute prozesu hau konsolidazioa eta estabilizazioa, kasu honetan konsolidazioa da. Bilerak egon diez, udaletik indaz, bilera aurretik jakin aurretiko egin da sindikatukin eta, bueno, sintonizia oso nik izan, adostute, eta oine eudele kudeatzen dago prozesu mutan. Hore jaso dugu, hitzarmena sinatzeko eta plenora ekartzen dugu. Udala Bizkaiko Foru Aldundiari kudeaketa komitea egin behar dutzela, eta hortarako hitzarmen hau, eta eredue pasatu gotzu hau, eta Zarago eta Marraino bizkorra onartute bizan duela dugu Bizkaiko Foru Aldundiari. Bai, horren hasi dutute Bizkaitik programa bat atako da, prozesu hau udaletxeetatik kudeatzeko, eta ikastaro bapeko da, eta egingo da hitzarmena sinatuko da Bizkaitikeaz, eta basetan parradora bizan du dugu intxea Zarago amaiko orduko, eta horrekon bile eukien duen, eta doztu duen, eta definitibue Zarago eta Marraino kontsolidazioa da okionez. Enkomienda edo kudeaketa gomendio hau onartzen da. Bueno, orko plenoa bukatzen zaten, eskerrik asko.